Orain Jon, zure txanda. Bueno, kaixo, egun ondan doi. Ia nere ahotsak nore erantzuten didan, azken aldian. Badut ahots mailako debilidade bat, eta gaina azte buruaren nolabait pasadut, eta ia plaza hundi honetan nola funtzionatzen didan. Niretzat egia esan da privilegio bada olako plaza baten hitz egitea, Iñakik izan duen moduan uste dut oso plaza berezia dela, eta eraginkortasuna handikoa, eta biderkatzailea, eta uste guretzat, erronka polita dela, ez da hemen gure gauza batzuk laburtzea. Laburtu izan beharko luke, 40 minutu eman dizkigute bakoitzari, eta nik uste behar bada, barruan ditugun gauza guztiak esateko, denbora gutxitxo dela, eta ja gero galderekin da konpontzen ditugun utxuneak, ez da? Asko gustatu zait, Iñakiren aurkezpena, eta gainera, noait, eskema eta datu askorekin etorri da, nik pixkat kontrasterako bada ere hitz biluziarekin nator. Ez dute ordenagailurik erabiliko, eta orduan behar bada arreta baldintzak pixkat ezberdina dira, eta niretzat desafio bat ere bai, ez da? Nik ere pixka bat egin diguten galderari erantzuten saiatuko naiz ni ere, ez da? Nun gaude, nondik gatoz, ze balorazio egiten dugu euskararen garapenaz, eta hor nola kokatuko genuke euskara, ez da? Hasiko naiz, 5 ataletan banatu dut olako 40 minutuko aurkezpentsoa, eta lehenengo atalak izango litzateke euskararen garapenaren aroa, 5-10 aldietako ibilbideari begiratzeko 2 modu, zergatik 2. Nik uste dagokigula momentu honetan euskararen momentuari, uneari begiratzeko olako bitasun edo kontraesan bat kudeatzea, ez da? Uste dut euskararen garapena olako ilunaldi moduko batean dagoela, estrategia mailako ilunaldi batean, eta non gaude, nola gaude galdetzerakoan oso maila desberdineko mezuak datozkigula, ez da? Batzuk izan dezakete, inoiz ez gara hain ondo egon. Inoiz ez da inbeste hitz egin euskara, inoiz ez du inbeste baliabide euki hizkuntza honek, ez da? Eta bestetik, etorri daiteke Koldo Izagirre bat, bere, sinesgarritasun osoarekin, maila batean, esan ez, hau pikutara doa. Ez da? Nola gaude, nun gaude, beraz, ez? Nik uste, bitasun bat kudeatu behar dugula hau erantzuterakoan. Batetik, uste dut, beharrezkoa dugula arrankura, kezka realista bat. Hau da, euskararen egoerak ematen du kezkatzeko motiborik. Uste dut, gure diagnostiko medikoa osasunetik urrun dagoela. Ez gaude osasuntzu. Beste gauza bada, aldarte autua, ez da, osasuntzu ez dagoenak ere, gaixorik ere bizi gaitezke pozik, hori da zea, aldarte aukeratzen dugun bizitzeko, ez? Baina, hortan beherapenik ez ezagula egin, ez da? Ez gaude ondo, ez eta egon gintezken ondoen ere. Arlo batzutan indikadore gorriak, edo alarma gorri txikiak keinuka hasiak daude, beste batzutan ez dira mamitu, jarri genituen itxaropenak. Alor batzutan, arrenkuratxoa badugu batzuk, esan ez urte batzuk izatu ditugun alperri galdu gauzak ez oso ondo eginez, eta dozen kasutan desafio zahar eta berri lodi xamar batzuen aurrean gaude une hontan, ez da? Eta badira arrazoiak pentsatzeko behar ditugula aurrera begira, datozen 10 aldietara begira, bai estrategietan, bai tresnetan, eta behar bada eskumenetan, baina behintzat estrategia eta tresna batzutan, salto kualitatibo, jauzi kualitatibo batzuk ematea, ez da? Hori alde bat da. Baina beste aldea izango litzateke, baina komeni zaigu baita ere egin dugunaren tamainaz ohartzea. Egin dena 5-10 aldi hauetan ikaragarria izan da. Euskararen garapenean, berreskurapenean, biziberritzean egin dena, handia da, eta ez daukagu mundu mailan horrela gizarte ekimenetik sortua hasieran eta gure baldintzetan
maila horretan hizkuntza garatu duen adibide gehiegirik. Zentzurtan, mundu mailan ere oso erreferentzia berezia gara. Egin duguna bai gizarte ekimenetik, nik beti lehenengo jartzen dut gizarte ekimena, hori gabe zer ez da ulertzen. Gizarte ekimenetik. Baita ere instituzio erakunde publikoen aldetik. Eta hirugarrenik baita ere bakoitzaren esparru intimoan, bakoitzak persona milaka da, dozenaka milaka pertsonak egin duen esparru emintoan egin duen alegin hori, alegin miresgarrien mapa bada, eta emaitza aipagarriena, Iruditzen zait hemen ez digula balio, beraz, orduan zer ikusi nahi dek, botila erdi betea edo erdi utxa, baita ere, ustot, posizionamendu politikoak eragiten digula hori, kokatzen baldin bazara, orain arteko instituzio publikoen bidea eta instituzio publikoak landu dituzten alderdien bidea legitimatzen, joera gehiago duzu azpimarratzeko zenbat egin den, Eta alderantziz beste estrategia deslegitimatzaile edo ezkerra bertzaletik gertuago bazaude, joera gehiago eduki dezakezu azpimarratzeko zenbat falta den, zenbat aukera galdu dugun, eta barrez, eta nola, bidea ez da oso egokia izan. Nik uste, posizio politiko hoien irakurketa gainditu behar dugula, eta egin daitekela euskalgintzaren eta euskaltasunaren begiratu bere gainago bat, Eta begiratu bere gainago horretatik, nik uste kezka agertzen dela. Hau da, desafio lodi batzuk ditugu aurrean, eta bide honetatik gauza askotan ez goaz oso ondo, baina bestetik harik eta osasungarri bat, hau da, egindan lan itzelaren aitorpena maila guztietan, eta bereziki ateatzait aitorpena egitea plaza hontan. Nik uste, nun baitekin bada alegin ikaragarria, hezkuntzan izan dela, eta zuek aragiztatzen duzuela alegin horren parte bat, eta zentzu hortan, hemen hitz egitea bera ere, ederra egiten zait, Demagun, aukeratzen dugula, eta nik hori aukeratuko nuke, olako aldarte autu bat, emozionalidade aukera bat, eta esatea, zergatik gara oinarritzen egin dugunaren poz horretan. Eta egin dugunaren arrotasun horretatik, saiatu energia ateratzen falta denari heltzeko, baina falta den horretan eta ditugun desafio gorri hoiei beherapenik aplikatu gabe. Desafio larri xamarren aurrean gaudelako, bigarren puntura pasata, zein izan dira bizi izan dugun aro honetan, 50 alditan kokatzen dunik, Euskararen garabidearen gako batzuk. Nik 50 aldi aipatzen dut beti, beti da mugak beti lausoak dira, baina uste dut 50 aldi, 50 dauetan egin dugula orain arteko bidea hau, Euskara batuaren sorrera eta ikastola mugimenduen sorrera izango lieteke beharra da bi gako nagusiak. Azken aldian gu desente gabiltza nazioarteko eragileekin, batez ere hegoaldeko herri indigenekin edo hizkuntza berreskurapen prozesuan hasiak dauden hizkuntza komunitate jatorrizkoekin, bereziki Ameriketan, esperientziak trukatzen eta jakintza fluxuak sortzen. Eta hor, egiten dugun nolabait esan da gure 50 urteko aleginaren, porroten eta lorpenen sintesi bat. Dan uste sintesi hori egiteak gure buruari begiratzen ere laguntzen digula. Eta zentzu hortan, badukagu guk gako interesgarri bat oso berezia dena. Eta behar bada, hau da bat, eta da gizarte antolatua da kontzeptua. Gizarte antolatuan bere berreskurapenaren edo garapenaren prozesua oinarritu duen herri bakarretakoa garela. Piskat egiten badugu edozein gizarteren analisi instituzionala, hau da, botere publikoa edo estatua, bere mentalidade edo pentsamolde burokratiko administratiboarekin, bestetik kapitala, merkatuan bere pentsamolde edo indar lukratiboarekin,
Eta hirugarrenik gizarte antolatua. Ez motivazio lukratiboz eta ez motivazio burokratiko-administratiboz funtzionatzen ez duen gainerako guztia. Gizarte antolatua, ezta? Normalean, gizarte mendebale larretan badu bere lekua, gizarte antolatuak, gero eta garrantzi gehiago hartzen ari da diskurso politiko guztietan, eta esaten da, gizarte bizi bat torkizunean izango dela, hirukote horretan gizarte antolatua ere, gizarte zibila, baina gizarte zibil antolatua, gizarte zibiletik, erakundeak, enpresak, sareak sortzen dituen gizarte hori, izango dela gizarte interesgarri baten gakoa. Bueno, gure kasuan, gaude, herri baten munduan bereziki hirukote horretan, hirugarren hanka hau da gizarte antolatuarena indartsu izan duena 50 aldietan, eta euskararen berreskuraren kasuan, esan nezake, nik uste euskararen garapenaren pisu nagusia eta materia gris gehiena hortxe dagoela. Naizta jakina, estatuak ere, administrazio publikoak ere, funtsezko egiteko dituen, ez da? Euskara batua, ikastolen mugimendua, helduen alfabetatzea, edabide gehienak EITB kenduta, koltzeinuan mugitzen den erakunde mundu oso hori gizarte antolatuarena da, ez da? Hori da pixkat gure analisi instituzionala, eta munduan herri bakarretakoa gara, ikertzen da gure lagun bat, eta esaten dit bakarra garela, baina bakarretakoa esan dezagun, gizarte antolatuan modu horretan, gizarte ekimenan oinarriturik, horrelako hizkuntzaren garapena eukiduena historia modernoan. Horrek ez du izan nahi, nik uste erakunde publikoen funtzioa, funtsezkoa dela, eta jakin behar dugula hor horrekak nun dauden. Dena den, hori da bat, hori da gure gako importantetako bat. Gero daude bost, nik deitzen diet bost, enborradar nagusiak, ez da gure bost garabide handiak, eta da, korpusa, Euskara batua eta Euskararen estandarizazioa, korpusa, hezkuntza, edabideak, kultur sorkuntza, famili transmisioa, ez? Eta gero daude beste, hainbat, euskalduntza alfabetatzea eta bar, baina nik uste bost horiek direla, izan direla gure hamarkadetako intuizio nagusiak, estrategia hildo nagusiak, ez? Korpusa, sor dezagun, balio digun euskara bat. 2, hezkuntza, egin dezagun belaunaldi transmisio hezkuntza arautuan. 3, edabideak. 4, kultur sorkuntza, ezta? Eta 5, famili transmisioa, ezta? Ordena aldatu liteke, ezta? Gure bide honen beste gako bat izan da, ni deitzen diote jarraidura eta irekiduraren arteko oreka dinamikoa. Zer da jarraidura? Jarraidura da, gure edozen gizakiren oinarrizko zen bat, ezta? Eta da, lehendik datorkiguna, transmititu digun horretan kokatu, eta hori hurrengo belaunaldiei pasatzea, ezta? Horrek, Euskaldunoin nolabait bihotza dardaratzen digu, ezta hori transmititu digute jarraidura zen hori, ezta? Ura eskutik eskura pasatze hori, ezta? Modu poetikoan beti izaten dut, hizkuntza indoeuropearrak edapena izan duten moduan amets, eta asko edatu dira munduan, ez? Poetikoki esan da, gurea bezalako hizkuntzak iraupena izan duela amets, ezta? Denboraren koordinada, ez espazioaren koordinadan, eta horretan iraupenaren bide hori transmititzen asmatu dugula. Ez beraz, jarraidura batetik, eta guk egiten dugun edozer jarraidura da, nik gezurra esatea txarra bada niretzat, ez nik ez dut asmatu gezurra esatea ona edo txarra da, hori jarraidura bada, hori nire gurasoek transmitu ditu daten etika bada, ez. Datorrena basamortutik, bibliatik, bestetik, mila gauzetatik, nire pentsatzeko, nire ekiteko moduan, nire hitz esaten dudaren, hori dana jarraidura bat da, ez da. Baina bestetik irekidura zer da? Garaiko eraginei, garaiko munduari, gainean daukagunari, azpian daukagunari, alboan daukagunari, zabalik egotea. Eta horko eraginak lizeritzea. Eta jarraidura hori aberaztea, irekidura horrekin ez. Horixe da euskarak egin duena, hainbat eta hainbat gizalditan, eta hori da etengabe 5-10 aldi hauetan ere egin duguna euskara batua hori izan da. Euskara batua jarraidura eta irekiduraren arkitektura bat izan da. Eta gero nolabait arrakastatsuak izan diren euskal kulturgintzako bideak ere hori izan direnik. Bertsolaritza ezagutzen dut gehiena, eta bertsolaritza 25 urteko estrategia bat da, behintzat bertsozale elkartea sortu zenetik, eta estrategia hori izan da bertsolaritzaren muinaren jarraidura
eta bertsolaritzaren irekidura aktuala nola kudeatu, ezta? Beste gako bat nik uste importante izan dela, igual behar badago arkabean, hegemonia guneak sortu dituen estrategia bat izan dela, 5-10 hauetakoa. Eta hori nik nagusiki ikastolen mugimenduaren bizioari sortzen diot, guraso belaunaldiaren bizioari. Gaur egun zoaz, Ameriketara guain asko handiagoa diren hizkuntzetara, eta inoi etzaio okurritzen D eredu bat hasieratik planteatzea. A eredu batera ere ez dire iristen ausartenak, ez? Eta gure gurasoak frankismo bete-betean, ez elebiduna, ez euskaraz. Intuizioa zelako euskaldun osoak sortu nahi ditugu. Euskaldun osoa zer da, beren ibilbide naturala etxekoa, eta beren ibilbide kulturala, idatzizkoa, kulturazkoa, biak euskaraz kalitatez egin ahal izango zituen persona belaunaldi bat ekoiztea. Hori gara gu neurri batean. Eta hori, gure gurasoen belaunaldiaren estrategiaren emaitza da, ez da. Bueno, gako positibo batzuk aipatu ditut, askoz gehiago bota daitezke. Aipatitza da norain baita ere, gako negatibo edo ezintasunaren gako batzuk. Ez hainbeste kanpokoak, edo konstituzioa, edo gauza horiek gako oso importanteak dira, baina barrura begirako egin dugunaren ahulgune batzuk aipatzeagatik, iruditzen zait 50 aldi hauetan transizio garai ondorengo ilusioa ez dugula ondo kudeatu. Diskurso abertzaleen zordun eta zordunegi jarri dugula euskararen garapenaren diskurtsoa. Eta horrekin gizarte geruza batzuk urrundu edo uzkurtu Iñakiren hitzerekin esategatik ditugula. Gutxiegi garatu dugula euskalgintzaren, euskararen garapenaren begiratu eta ikuspegi beregain bat, alderdi edo sensibilitate abertzale bati lotua ez dagoena edo, pertsonalki lotua egon arren, hortik gorago edo berago, sakonago dagoen paradigma ekologiko bat, hortze egoela eta garatu genezakela testigula behar bezala heldu. Aspektu kuantitatiboei garrantzia handia ematen ari ginen bitartean, eta bereziki hezkuntzan, eta beste asuntza batzutan ere, aspektu kuantitatiboei hau da, zenbat ikasle, zenbat belaunaldi, zenbat matrikulazio, zenbat zerbitzu euskaraz, zenbat orrialde, hizkuntza garapenaren aspektu kualitatiboei garrantzi gutxi eman diegula. Eta oro har, lehen esan dudan moduan, hizkuntzaren garapenaren paradigma ekologikoa zentroan ez dugula jarri. Nik zentzu hortan, iruditzen zait, eta hau pixkat, ez daukagu hemen matizatzeko aukerarik, eta parrokaz zaila xamarra izango naiz, horregatik, iruditzen zait normalkuntzaren, normalizazioaren paradigma hortan oinarritu garela, eta uste dut erori egiten da, eredu hori, neurri batean. Eta kostako zaigula, paradigma hori pixkat aldatuz joatea, ez da? Normalkuntzaren, normalizazioaren paradigma hori. Uste duelako normalizazioaren eredu horrek ez dituela atzematen euskal hiztunaren benetako kondizioaren gako batzuk. Eta gauza batzutan despistatu egiten gaituela. Eta beste arlo batzutan iruditzen zait beharrezkoa dela. Bueno, dena den. Hirugarrena, non gaude? Koiuntura analizirako elementu batzuk, ez? Koiuntura analizia da, zein da gure koiuntura, non gaude momentu honetan, eta zein dira unearen gakoak, ez da? Bueno, gauza asko daude, eta ez ditut gauza hona aipatuko bakarrik kezken irakurketa bat egingo dut. Lehen esan dut, alarma gorri batzuk, edo indikadora gorri batzuk piztuta daudela, eta bereziki horiei begiratuko diet, ez? Oso labur bada ere, ez da? Oro har, esango dut titularra, egindako ahalegin kualitatiboak, kuantitatiboak, lehen esan dut, kuantitatiboki zenbat euskaldun, zenbat ikasle, zenbat euskarazko zerbitzu, edo hori gehitzeko ahaleginak, alde kualitatibotik egin dugula utz, eta fallatzen hasi dela, utz egiten hasi dela, edo ez duela esperotako emaitza eman euskararen garapenean. Ahalegin kuantitatibo horrek, kualitatiboki ez digula, espero genuen emaitza eman. Hau da, euskaraz bizitzeko autua
Eta gero esango dut, euskaraz bizitzea, datorren belaunaldietan ere, autu bat izango dela. Horregatik ez digu balio gehiegi normalkuntzaren paradigmak. Erderaz bizitzea ez da autu bat, espainolentzat. Guretzat bai, autu bat da. Eta horrek gauza asko ikutzen ditu, gero, estrategia pila bat ikutzen ditu. Euskaraz bizitzeko autua egitera garamatzaten elementu motivazional eta praktikoek utz egin dutela neurri batean, eta ez garela gai izan motivazioa, ezagutza, erabilera orekatuko duen garapen bat sortzeko, ez da? Dena dela, titular zabal honetan, fijatuko naiz arlo zehatz baten, ez? Koiunturaren analizirako elementu zehatz bat azpimarratuko dut. Atxikimendu modalitateen ahultzea. Hau da, bereziki belaunaldi gazteetan, baina ez bakarrik horietan, hizkuntzarekiko eta gure kulturarekiko atxikimendu lotura hori desberdina da. Ahuldu eginda modalitate hori. Badago, baina beste modalitate batekoa da. Ez da guk, segurazko hemen gauden gehienon, askoren belaunaldiak ezagutu duen atxikimendu mota hori, atxikimendu maila hori, ez da? Aldatu eginda, gauza askorekiko, baina baita ere hizkuntzarekiko atxikimendu ulertzeko eta bizitzeko modua, ez da? Batetik, beste hizkuntzetan datorkigun uholdea geota handiagoa eta interesgarriagoa delako, eta geota irikiago gaudelako horri, eta hori inevitable da, eta gainera ederra da. Eta bestetik gure kultura, gure jarrera zapinarena delako. Zapinaren kultura, menuaren kultura, ez da? Hau da, ni orain honekin konprometitzen naiz, baina gero honekin. Eta honek balio dit, baina gero honek, eta honek ere bai. Eta honi ez diotuko egiten, ez da? Hau hona da niretzat, hau ere bai. Hau da, hizkuntzarekiko eta gure kulturarekiko atxikimendu solido hori, erabateko hori, konpromiso borobil hori, nik ezagutu dana nire belaunaldiko masa kritiko txiki batean eta nire baitan ere, gaur ahulago ikusten dut, ahulago ikusten dut belaunaldi berrietan, ahulago ikusten dut nire belaunaldian ere, eta 3, ahulago ikusten dut nigan ere. Mila sintoma daude, ez da? Garai batean euskal talde batek erderaz kantu bat grabatzea sakrilegioa zan. Itoitzek lehenago egin zuen harakiri bere buruaz, merkatua zabaltzeko erderaz kantatzen hastea baino, eta Itoitzek erderaz kantatu, inglesez kantatu izan balu, arrakasta handiko taldea izango zen, oso onak ziren, ikuspuntu nazioarteko batetik ere. Gaur egun hori aldatu da, gaur egun Zarauzko euskal talde batek euskalduna dira, surfean egiten dute, eta inglesez kantatzen dute, ez da? Osea, hori da, detaile bat, baina daude beste mila, ez da? Beste mila, esan dut, garai batean, jendeak esan zezaken, euskal dantzetara dedikatzen dut nire bizitza. 3 hamarkada euskal dantzetara, dantzak ensaiatzera eta ensaiaraztera aurrei, ez da? Eta gaur zaten duzu, igual euskal dantzetan egingo dut 2 urte, eta gero sabel dantza apuntatuko naiz, eta gero saloi dantzak, gaur egun menuan euskal kultura da, ez da menu zabaleko autu bat, ez da? Askoz beste egoera baten gaude, ez da? Zein da arazoa? Arazoa da, atxikimendu modalitate ahultze hau, aldatze hau, etorri dela, oraindik gure minorizazio egoera oso gorria edo nahiko gorria denean. Eta gap bat daukagula, gure minorizazio egoerak behar luken indarraren, eta belaunaldi berriek dakarten, eta gure belaunaldiek ere dakarren atxikimendu ahultze horren aurrean. Eta ekuazioak ez du ematen. Segurazko gure minorizazio egoera momentu enten beharko luke, edo estatuaren, hau da, botere publikoen goitiberako plangintza, nolabait, kobertzionatzaile potente bat, hebraiera horrela normaldu zen, hebraiera horrela garatu da, estatuaren bidez, ez da gure kasua eta ez dirudi gainera horretarako baldintzarik daukagunik. Ez bakarrik estadurik ez daukagulako, ez gure indar politiko guztiak, eta guztiak ez datunean da guztiak, ez diralako momentu enten horrelako planteamendu bat egiteko baldintzetan, ez? Eta gainera, hainbat arrazoi politiko batik. Ez da, beraz, hori batetik,
Edo eta bestela, beharko genuke, orain arte bezala, 5 hamarraldietan eduki dugun bezala, gizarte energian oinarritutako, konpromiso holde importante bat, masa kritiko importante batean, ez da? Baliteke ez bat ez bestea edukitzea, ez? Datozen belaunaldiari begira, baina ni ez nahi zentzu hortan pesimista edo negatiboa, Iruditzen zait, oro har, arazoak eduki ditugula, atxikimendu sendo hori erreproduzitzeko. Ez dugula jakin, 5 hamarralditan sortu ditugun resorteetan, gure hizkuntza eta kulturarekiko atxikimendu sendo hori erreproduzitzeko bideak jartzen, ez? Eta horrek koktel arriskutsu bat sor dezakela iruditzen zait, ezta? Zentzu hortan, baita ere gogoeta egiten dut hezkuntzaz, Uste dut izugarri eskertzekoa dela eta zuek zeate zutabe importante bat euskaltasunaren garapen honetan, eta lortu dugun guztian, eta lortzen ari garen guztian. Baina aldi berean, hasi beharko dugu gauza batzuk pentsatzen, ez? Nik globo sonda batzuk baditut 3-4 lekutan, gehiago, ez? Bat adibidez iparraldean, eta iparraldeko egoera dramatiko egite zaite, ez? Ikustea, iparraldean ze gutxi diren euskararen aldeko autua egiten duten gurasoak, beraz oso guraso motibatu eta ideologizatuak. Ze gutxi diren zehazkan ibilbidea eginda gero, hemengo batxilergoaren parekoa, han euskeraz egiten duten ikasleak, iparralde osotik etorriak eta konzentratuak Baionan. Eta ikustea, ikasle talde txiki horretan ere, euskaraz bizitzeko autu egin dutenak eta ikasleen artean euskaraz egiten dutenak bitxo arraroak bezala ikusia direla bere ikaskideen artean. Esaten duzu, nik nahiago diat iparraldeko euskaltzale edo euskaren aldeko militante gutxi horiek asmatuko balute beren seme-alaba horiei transmititzea euskaldun izatearen arrazoi bide eta motivazioen erreproduzio bat, eta frantzes eskolara bialdu. Asko zaudela, matematika frantzes ikasi eta frantzesa gorrotatzea, matematika euskeraz ikasi, euskara gorrotatu, eta ja, 15 aurrera bizitza frantzesez egitea baino. Eta hortik asko dator, eta hortik asko dago, ez da. Da pixka provokatzeko, bertsolari mundutin ator eta ez dakigu hitz egiten provokatu gabe edo galderak sortu gabe, gero gauza hauek asko matizatzeko dira. Motivazioaren erreproduzioaz laugarren atala, ez da? Nik uste aurrera begira dugun giltzarik importantenetako bat hori dela. Motivazioa erreproduzitzea, eta motivazioa ipatzean motivazio ezagutzea erabilera katea erreproduzitzea zari naiz. Motivazioa ez da hortik aparte dagoen elementu bat, ez? Etengabe dena lotuta dago, ez da? Urrengo belaunaldiek, nire semeekin ikusten dut, izango dute mezu eta aukera holde ikaragarri bat beste hizkuntzetan eta beste hizkuntzak jakingo dituzte. Ez dute arazorik ukiko, kultura beste hizkuntzetan jasotzeko eta beren inguruan beste hizkuntzetan bizitzeko. Zergatik egingo dute, zergatik izango dira euskaldun izateko autu bat egingo dutelako, egiten badute. Eta autu hori egiteak ahalegin bat eskatzen du. Autu hori ez dator berez, gizarte estandar batean bezala ez da erreproduzitzen. Kendu ezagun normaltasunen paradigma gauza batzutarako bintzat gure burutik. Ez du funtzionatzen. Ahalegin bat eskatzen du, nahimen bat, borondate prozesu bat. Eta nahimen horren elikadura, nik uste dutela, datozen 10 aldietako estrategia importantenetako bat, ez? Ahalegin horrek etengabe elikatzea eskatzen duelako, ez? Ni atatzen zaizkit ezin du luzatu, ez da, lau bide, hau da, motivazioaren zuhaitz zabal horretan lau adar nagusi, ez bat fluxuaren zentzua, lehen jarraidurei buruz esan dudana, baina ez dut zehatuko, ez? Fluxuaren zentzua uste dut oraindik bizi dagoela gure belaunaldietan eta hori uste dut horre ongo dela. Bigarrena importantea da, eta da galdetzea
ze balio erantzi aportatuko du euskarak. Hau da, zer emango dio, zer biziaraziko dio euskarak, beste hizkuntzak eman eta biziaraziko ez diona. Eta nik uste dut hor baditugula pista batzuk. Hau da, euskalgintzaren munduan ibili garenok hemen gauden asko, euskarak badu aldi berean, desabantaila, izugarrizko pila deituen aldi berean, badu ematen digu harreman mundu bat, ematen digu konplizidade mundu bat, ematen digu eraikuntzan dagoen mundu bat, eraikuntzan dagoen amets ekologiko bat, ematen digu sorkuntza mundu bat, ematen digu doinu jario, sentipen jario, poesia jario propioa duen kultur mundu bat, txikia baina aldi berean oso irekia munduko eragin guztiei, eta ematen digu mundu horretan sortzaile izateko aukera bat. Ustot hori ere, beste lau ere aipatu ditut, hau da ez da klabe nagusia, baina bai klabe importante bat, ez? Eta adi, nik uste dut mundu hori, aipatu duan mundu mota horiek, gertuko gizarte igurtzian, gizarte eunean reproduzitzen diela. Ditugula gizarte sareak zirkuituetan gertatzen dela mundu hori. Eta zirkuitu horretatik atatzen zarenean ja mundu hori ez duzula bizi. Hau da, euskaldun izatearen kondizio soziolinguistikoa etorkizunean, neurri batean, gizarte eun horri lotua egongo dela, eta ez gizarte bizitza estandar bati bakarrik. Eta gizarte bizitza estandar batean, hau da, Miamiko bizitzan, iraungo dutela pixka bat euskaldun belaunaldiek, baina reproduzitzeko arazo handiak izango dituela, ez. Bueno, iritsi gara pixkat bosgarrenera, eta da, bueno, hoi falta zaizkit, ez da beste noski motivazio pragmatikoa, ezinbestekoa duguna, eta hemen bai normaltasunaren edo normalkuntzaren diskursoa ere beharrezkoa dugula. Hau da, euskaldun izateko motivazioa belaunaldi berrietan ez da bakarrik etorriko fluxu sentimen batetik, ez da bakarrik etorriko balio arantzi horretatik, eta mundu hortako partaide izateko aukeratik, baita ere etorriko da, zera pragmatikotik, motivazio pragmatiko batetik, euskarak zertarako balio dit, bizitzeko, lan egiteko, lanpostuetarako, bai, guzti hori orain arte asko azpimarratu duguna, hori ere bai noskiz. Eta laugarrena, beste motivazio bat badu, baina igual, bueno, luzegia da hemen esateko, eustot, bai dela, euskarak duen muñeko mezuagatik. Euskarak baldin darama bere barruan paradigma berri baten, paradigma ekologiko baten, autu baten mezua. Nik uste lau motivazio horiek behintzet beharko ditugula. Dena den, goazen hezkuntzara. Bueno, lehen esan badut, hezkuntza arautuaren lekua, potentzial eta muga batzuk. Lehen esan badut, euskaldun oso izateak, 21. mendean, autu bat eskatuko duela, eta ez dela hiritar estandar baten egoera, eta nahimen bat eskatzen duela, eta horrek elikatzea, esan behar duguna da, nahimen hori ez dela beste gabe reproduzitzen, eta are gutxiago gaur egungo moduko gizarte batean, ezta? Beraz, zer esan dezakegun honetan hezkuntzari buruz. Titular ausart bat. Ez ditugu ezten, belaunaldi berriak, ez ditugu ezten prestatzen euskal hiztun izateko behar dituzten baliabideetan. Uste fuertea dela esatea, eta ez dela hezkuntza arautuaren ardura bakarrik, baina uste dut, 21. mendeko lehen hamarraldi hauetan euskal hiztun oso izateko behar dituzten baliabideetan ez ditugula prestatzen gure aurrak eta gazteak ez. Uste dut esan dezakegula hori, ni unibertsitatean nabil, 19 urteko ikasleak datozkit, euskalduna, euskaraz bakarrik ikasi liteken fakultate batera, eta nik uste hori eta beste bat lagin oso esanguratsu dela ikusteko hor sakoneko gauzak utxe egiten ari zaizkigula. Baliabideak esan dut. Ez ditugula ezten euskal hiztun izateko behar dituzten baliabideetan.
zer baliabide, esako modu, zer baliabide, euskararen korpus ematen diogu, euskaraz erakusten diogu, eta euskararen alde egoten erakusten diogu gutxu gara, zer gehiago, eta behar da, galdera horretan dago arazoa, zer gehiago, bai, gehiago. Baliabideak esatean, esango nuke, gaur egun euskal hiztun izateak eta etorkizunean, eskatuko ditu durela baliabide arrazoi bidezko batzuk, baliabide psikologikoak, jakintzazkoak, emozionalak, korpusezkoak eta espresiozkoak. Hiru multzutan jartzeko, arrazoi bide edo jakintzazko baliabide kognitibo batzuk, korpus baliabide batzuk, eta espresio baliabide batzuk, eta baliabide emozional edo psikologiko batzuk. Azpimarra dezadan, lehengoa bat, arrazoi bidea. Nik uste gaur egun euskal hiztun koherente izatera deituta dagoen bati, badagokiola ulertzea, jakitea, hizkuntza ekologiaren oinarriak, hizkuntza ukipenean sortzen diren dinamikak, egoeraren konplexutasuna, zein den hor bere aukera, bere erantzunkizuna. Iruditzen zait, benetan, da orain pixkat eskolan egin dugunari salaketa txiki bat eginez, ez du zentzurik 18 urteko gazte bat ateratzea eskola ibilbidetik, matematika, fisika, gizarte zientzia eta mila gauzari buruzko 100 teoria jakinez, eta hizkuntzen dinamikari buruzko ABC-ari buruz ezer gutxi jakinda. Hizkuntzen dinamikari buruzko ABC-a jakin gabe, non eta bere bizitzan determinantea izango den hizkuntza desoreka baten biziko denean, bere bizitza osoan. 18-19 urteko lagunak estatoz unibertsitatera hizkuntzen prozesuak, hizkuntzen dinamikak, euskararen lekua bere hizkuntz historia pertsonala estatoz prestatuta, ez dakite soziolinguistikaz ezer. Nik uste hor badaukagula zeregin importante bat, ez? Dena den, gero, aipatuko ditut nire ustez landu ditezken 3 ahalegin arlo, baina horretik esan, kendu dezaiodan pisu pixka bat eskolari. Ez naiz hezkuntza arautuari gauza gehiegi eskatzearen aldekoa. Uste dut, hezkuntza komunitate osoaren ardura dela. Eta hezkuntza komunitatea ez dut ulertzen irakasleak. Uste dut, hezkuntza komunitatea gizarte osoa dela, eta gai honi dagokionez hiztun komunitate osoa. Eta da, etxea, eta nik uste nagusiki etxea, eskola, edabideak, gizarte antolatua, eta euskalgintzan gizartea oso antolatua dago, eta uste dut euskalgintzako erakundei baitere beraien arlo edukatiboa lanarazi behartzaiela. Eta uste dut, bueno, ez dakit edabideak eta internet aipatu ditudan, baina uste dut hezkuntzaren lana, bai hizkuntzaren arloan da, bai beste gauza batzutan ere, eskola baino asko zabalagoa dela, ez da? Zein da arazoa? Nik etxean asko siniste badut ere, eta nire praktika personalean, etxean oinarritzen da bai hizkuntza transmisio eta bai beste gauza pila bat, ez da? Baino, arazoa da, Iñakik ere aipatu du, erreza da etxeari, familiare gauzak eskatzea, baina resorte horietan, hau da, etxea, edabideak, internet, gizarte antolatua, gizarte zibila eta eskola, batzuk antolagarriagoak direla, antolagarriagoak diren prozesuak direla, hau da, epe ertainean 5 urteko plan estrategiko batean eragin liteken gauzak direla, etxean o familietan eragitea askoz luzeagoa da. Orduan, nik uste ditugula 2 resorte antolagarri bat, zuek, eskola, hezkuntza arautua, eta bestea euskararen gizarte erakundeak. Eta hor ere potentzia handia dago. Eta uste dut parte dezaketela orain aipatuko dudan gauza batean, eta da ereinaldia. Iruditzen zait, datozen 10 aldietara begira, euskaltasunaren norabidean ereinaldia deitzen den estrategia bide zabal bat martxan jarri beharra dagoela. Ereinaldiak esan nahi du, belaunaldi berrietako transmisioa, motivazioaren, ezagutzaren eta erabileraren erreprodukzioa.
Horretan, gauza asko dira eskolak egin behar ez dituenak, bailaran adibidez hasi gara egiten ohartzen gazte formazio soziopolitikoa zein importantea den, eta gazte franja baten formazio soziolinguistiko eta soziopolitikoa egitea dagokio segurazko topagunea bezalako mugimendu bati, 20.000 bazkide, 80.000 elkarte, hor potentzial handia daukagu masa kritiko duen belaunaldi bat sortzeko, beraz dana ez da eskola, baina eskolari zer, hezkuntza arautuan zer, nik 3 arlo aipatuko nituzke proposamen moduan. Bat, lehen aipatu duana, estatus hezkuntza. Orain arte eskolak nagusiki korpus hezkuntza egin du, hau da, hizkuntzaren gorputza, hizkuntzaren korpusa, hiztegia, gramatika transmititu du, eta oso gutxi estatusa, hau da, hizkuntzaren euskaldun izatearen arrazoi bidea, hizkuntza minorizatu baten egoeraren arrazoi bidea, hizkuntzen ekologia, hizkuntzen dinamikak. Iruditzen estatus formazio bat lantzea importantea dela, belaunaldi berrietan euskaldun kontziente, koherente eta kompetente izateak eskatuko duelako eustazpi intelektual minimo bat. Hau da, uste dut, motivazioak adar asko dituela, baina motivazioak badu baita ere adar kognitibo bat. Eta adar kognitibo hori logosari dagokiona, jakintzari dagokiona, ulertzeari dagokiona, landu behar dugula baita ere eskola tramoan, eta dei egiten dut modu serio batean gure kurrikulunean hau lehenbailen txertatzen hasteko. Uste dut baditugula horretarako baliabideak. Baditugula horretarako adituak, hizkuntza ekologia modu zabal batean ulertu, nik hizkuntza ekologia paradigma barruan ulertzen dut soziolinguistikaren garapen ia osoa ere. Badugula momentu honetan jakintza garapen bat, jakintzaren nukleo gogor batzuk, baditugula baliabideak horrelako zerbait hezkuntza kurrikulunean txertatzen hasteko. Bigarrena, kalitatea, hizkuntzaren kalitatearen gaia. Hizkuntza nik uste dut ez dela, ez tekizen bat 1000 hitz edukitzea hor, ganbaran, hitz egiteko marko moduan, hizkuntza da gure pentsamendua, gure emozionalitatea, gure espresioa lantzeko dugun, tresnarik funtsezkoana, etengabe olioztatuta egon behar duen gauza bat. Hizkuntza da gure maiteari gauzarik esan ez zinena esateko, gure etsaiari gauzarik, gure gorrotorik oldarkorrena adierazteko. Hizkuntza da etengabe bizirik egon behar duen espata bat, ezta. Eta uste hortik urrun gaudela, hori transmititzen asmatzetik. Zentzurtan gaztelera oso olioztatuta dator, gaztelera da dendan pieza guztiak eta bere olioa eta dana funtzionatzen duen tresna bat, eta euskara da piezatan erosten dugun gozo bat, olioa guk sortu behar duguna, eta hori dramatiko ikusten dugu gure gaztetan. Gure gazteak erdera pasatzen dira gauza askoatik, baina beste berek daukaten euskara horrek ez dietelako balio. Ez dietelako behintzat erderakaina balio. Eta erdera espresio maila horretarako ja egina dator. Ez du esanek euskara ez dagoenek egina, badiru gauza zai bat esaten egin naizela. Nik aipatuko ditut nire inguruan bizi diren 11 urteko aurrak, aur batzuk, aur konkretu batzuk. Eta esan dezaket 11 urteko aur konkretu horiek, beren korpusaren dominioan, beren subjuntibo, potentzial, euskalki, daukatela momentu honetan batazbesteko ETB-ko euskaraz profesionalki lan egiten duen kazetari profesional baten hizkuntza maila edo gehiago. 11 urteko aur batek badu hizkuntzaren registro guztiak dominatzeko, o gehienak asko dominatzeko gaitasuna. Ez da, ez hizkuntzaren arazoa, ez aurren arazoa, da gure transmisio arazo bat. Hau egia esan da eskolari eskatzea beharrezkoa da, baina aldi berean ulertzen dut zailagoa dela. Besteak aurrekoak, kurrikulun antolaketa hon batekin konpondu liteke, honek eskatuko luke baita ere irakasle gorputzean euskara olioztatuta egotea, euskara kalitatez hitz egitea, euskararen erregistroak. Uste dut, hau gai potoloagoa dela, baina behintzat enuntziatuta usten dut, ezta? Eta hirugarren adarra aipatuko nukena, izango litzake kulturgintzaren transmisioa. Euskal kulturaren transmisioa.
Ez bakarrik lehen aipatu duen hizkuntza eta bere kalitatea, ez ere hizkuntzaren arrazoi bidea eta jakintza soziolinguistiko eta ekolinguistiko bat, baizik da kultura, ezta? Zentzu horretan uste dut, lehen esan duen moduan, euskarak bere minorizazioan desabantaila asko dituela, eta desabantaila berrien aurrean dagoela, baina baditu indargune batzuk bere motivazioa reproduzitzeko, lehen esan duen moduan, mundu txikiago bat, baina aldibiran oso irekia, mundu goxoago bat, mundu kohesionatuago bat, konplizitate gehiagoko mundu bat, sormen mundu propio bat, eta sormenerako aukera gehiago, gauza gehiago dagoelako egiteko. Eta horretan, euskal kulturgintzaren mundu horretan partaide batetik, eta sortzaile bestetik izateko aukera balio erantziga importante bada gure motivaziorako. Nik zuetako gehienak hori zuen barruan ere ikusiko duzue. Nik momentu enten nahi zen euskaldun mota alegindun eta koherentea izateko, niretzako Xabier Lete importantea da. Eta ni Xabier Leteren poesia existenzialista sartu zitzaidan erraietara 10 urterekin. Eta beste kantu batzuk asko eragin didate, Xabier Lete esatu den mugan, aipatu ditzaket beste asko. Hau da, euskaran den inguruan sortzen den hori, euskal kulturgintzaren emari zabal hori, ezinbestekoa izan zain niri euskaldun izateako motivazioa berproduzitzeko eta estiloa bera ere garatzeko, ez da. Zentzu hortan irutu zait hizkuntza zentrista egiak izan garela. Bai hizkuntzan da bai beste alorretan. Eta hizkuntza zentrismoan hizkuntzaren korpus zentrista egiak. Ez dugu behar beste barneratu euskaltasun hau, euskal izaera hau, kultur fluxu badela. Ez bakarrik hizkuntza kode bat. Eta kultur fluxu horrek badula bere genioa, bere indarguneak, bere emaria, irekia dela, baina etengabe lizeritzen nahi dela, bai, baina fluxua dela. Ez dela, euskaraz edozer, erdeaz egiten dendan edozer. Hola, jo, eze pena, hola, eta semana, txutxumutxuak euskaraz ez egitea, ez, euskarak badakarrela bere kultura, ez dela edozer gauza kode honekin egitea bakarrik. Askoz fluxu zabalagoa dela, ez da? Eta fluxu hori mozten baldin badugu eta kode bat transmititu, kode horrek reproduzitzeko motivazio galtzen duela neurri baten, ez? Uste dut ez dugula asmatu euskaltasuna kultur fluxu moduan transmititzen eskolan ere, eta bestetik hor aurrak eta gazteak sortzaile moduan kokatzen, ez? Aipatzen dute, sarritan aipatzen dut, iparraldean baditu lagunak, eta iparraldean joan igual, bazkai batea, eta kantatzen hasi mai gainean, eta aita jainkoak egin banindu, zeruetako giltzari, haiek kantari eta nire kantari. Hitz batzuk aldatzen dira ikusten da, kanta zirkuitu ezberdinetatik iritsi zeila haiei, aitona monen gandik, eta nire aitona monen gandik, baina kanta bera konpartitzen dugu mai gainean. Eta ez dut, nola? Nola da posible? Ez zeukaten eskolarik, ez zeukaten erakunderik, ez zeukaten ez erraman komuna, eta nola gertatu da, zirkuito kulturalak egotea, kanta bera, belaunaldi berdinak, kanta bera kantatzeko iparraldean mai baten gainean. Gauza ederra hori, baina gauza ederra hori kanta berdin baten partaide sentitzea, sentitzeko, iztun, sentitzeko kulturdun. Bueno, nik egiten duen kalkulua da, dramatikoki orain eskola daukagu, ikastolen elkartea danean dago, eskola publikoa eta bar, ikastolen fluxua ditugu batea eta bestera, eta igual, hemendik 20 urtera gure aur orain direnak mai berean jarri iparraldean eta ez dire izango ez kanta hori ez beste batzuk batera kantatzeko gai. Ez dakit, ari garen adibidez, kanta korpus bateratu bat gure hezkuntzan transmititzen lurralde osoan. Horra edokan potentziarekin, kanta korpus baten partaide izatea belaunaldi oso bat. Adibide txiki bada, ezta? Hau, zentzu hortan, hau ere, lehenengoa moduan esango dut, egin dezakegula. Ez dut baditugula momentu honetan ja baliabideak, ikerlariak, taldeak, eta antolagarria den gai badela euskal kulturgintzaren emari hau, eta kanta esaten duenea esan dezaket beste hainbat gauza, gure hezkuntzan txertatzeko. Beraz, 3 ide horiekin gelditzen naiz eskolara begira, ez? 3 proposamen moduko horiekin, ez? Eta iagi esan da beste ide batzuk nitu, baina luzatu egin naiz, ezta? Orduan,
norabiderako, prestatuta neukan, eskola japiskat aparte utzita, euskaltasunaren norabiderako, hau da, 21. mendeko estrategietalako, hiztun komunitate moduan, gako batzuk, ez? Baina, igual gero galderetan, edo, pentsatzen dute, ateratzen badira ondo, eta bestela, aurrengo bateako. Eskerrik asko, Jon, eta gelditzen zaigun denbora apurrean norbaitek galderarik badu, mesedez emon lusatu beraiei egiteko. Bai? Bestela eta bien bitartean galdera bat lusatuko dizuet. Iñaki eta Jon, aipatu dituzue bai batak eta bai besteak, baina agian horretan apurtxu bat gehiago sakontzeko. Hizkuntza ukipenean ematen diren fenomenoen berri izatea noraino da beharrezkoa. Batetik, Iñaki, zure framing horren eraikuntzan edota, Jon, oraintxe bertan ibili zara horretan, motivazioan eragiteko. Zein da hor eskolaren egitekoa? Bueno, Jonek papera usten dit niri hasteko. Hizkuntza ukipen egoera da, nolabait esateko, gure arazo guztien sorrera, ezta? Eta arazo kakotxe artean, ezta? Izan ere, hizkuntza bakarra dagoen lekutan, arazo gutxi, edo gutxiago bintzat. Orduan, hizkuntza ukipenean ze gertatzen den, ze nolako mekanismoak dauden hizkuntzen artean, hizkuntziztunen artean, ezagutzea hori ezinbestekoa da, ezta? Jone, behin eta berriz aipatu du, estatusari buruzko formazio premia, nik lehen ere familien inguruan, Jonek ikasleengan, berdin, ezta. Ezagutza ezinbesteko abiapuntua da, errealitatea ulertzeko, bat, realitate horrekin bat gatozen ala ez hausnartzeko, bi, eta nahi izan ezkero realitate hori aldatzeko edo aldatzeko aleginetan murgiltzeko, ez da, 3. Orduan, ezinbestekoa. Gero, framina dela eta diozu. Bai, egoera ulertu egin behar da, hizkuntza planteamendu diferenteen zergatiak ulertzeko, zergatik sortu dira bi ikuspegi neurri batean, neurri handian kontrajarriak edo, eta horiek desmontatu behar baditugu, nola desmontatu, eta mekanismoak desmontatzekotan beharrezkoa da mekanismoak ondo ulertzea, ezta. Orduan, funtsean, eta nahi luzatuko, edozein planteamenturako, baita framing berri bat eraikitzeko ere, soziolinguistikaren jakituria ezinbestekoa jotzen dut. Urrengo galderari utziko nieko lekua, denbora agortu dugunez, bai, gol. Esan dut, nire zatian pixkat hitz egin dugulako horretaz. Bai, urrengoa zuretzat, Jon. Ulibarri programak ezinbestekoa du, Iñakik azaldu duen plangintza hausnarketa prozesua. Nahitaezkoa da, hezkuntza administrazioak programari eman dion estatusa, zeuk ere, aipatu duzu gainera. Baina nahikoa da hizkuntza plangintza eraginkorra izan dadin, ez alda funtzeskoa behetik orako sormena aipatu duzun lez. Hizkuntza kontuetan hiztunak, norbanako erabiltzaileak, ez aldu zer esanik. Nola bultza genezake Ulibarri programako kideok behetik orako atxekimendua gogoa sormena? Bueno, nik uste, ez dakit iruditzen zait, pixkat arrapaladan jardun dudala eta ez dakit ondo adierazi ditudan proposamena, baina hezkuntzara begira egindako
proposamen hiruko horretan badagola behar bada, erantzunaren lagintxo bat, ez? Hau da, batetik, esan dut, hizkuntzaren arrazoi bidea, estatus formazio soziolinguistikoa antolatu behar dugula, motivazioaren eustazpi intelektual moduan, aurrengan ere. Bigarrenik, hizkuntzaren kalitatearen inguruko, hizkuntzaren gaitasun espresiboaren inguruko lanketa egin behar dugula. Eta hirugarrenik euskal kulturgintza, kulturaren fluxua antolatu behar dugula baita ere hezkuntzan, ez da? Nik uste, sormenaren gai hau lotzen dela nagusiki hirugarrenarekin da bigarren eta hirugarrenarekin, ez da? Nik ez dakidana da nola, uste antustea edo arroa izango nintzatekela eskolari ozuei esango banizue hori eskolan nola egin daiteken, nik ezpainaiz eskola hezkuntza arautuan inoiz jardun. Osea, nik unibertsitatean badut asignatura pare bat eta hor, gauza batzuk egiten saiatzen gara eta igual erantzun dezaket, unibertsitateak duen estura horretan nola antolatu liteken sormena eta barrez. Eskolan nola ez dakit. Ez naiz horretara iristen, nik uste hori beste jende bate garatu behar duela, ez da? Baina iruditzen zait edozein kasutan ere, sormena norbere kulturaren fluxua bereganatzetik hasten dela. Osea, sormena hasten dela datorrenean kokatzetik. Ez? Zuk bertsoaren sormenare hasten da, lehenengo dakizkizu txirritaren bertsoak, dakizkizu doinuak, bertsoaz enpapatzen zara eta sortzen hasten zara. Nik uste eskolan ere kulturaren, kulturgintzaren transmisio horri lotuta etorri behar duela sormena. Sormena etengabe edo sorkuntza, etengabeko lan moduan jarriz kurrikularen zati hortan, ez da. Nik uste adibide egokiak badaudela niri izte zaizkit tarteka, ez? Gauza interesgarriak egiten ari den jendea, ez da? Proiektu pilotuak uste leku batzutan badaudela, nik gure bailaran ere, hasiak dira gauza batzutan. Baina, dena den, uste dut, galderak berak duela erantzunaren parte bat, ez? Hau da, beti gorako sormena aktibatu behar dugula. Orain txegartan heldutako beste galdera bat, bai? Bi hori. Gizarte honek espadu gaurkoz framing gaurkotua eta adostua nola ekin eskolan estatus hezkuntzari? Bai. Gizarte honek espadu gaurkoz framing gaurkotua eta adostua nola ekin eskolan estatus zaren hezkuntzari? Bueno. Reseta itxiak eskatzearen arriskua da gero erantzunik gabe gelditzea. Nola ekin. Bueno, printzipioz, nik uste, importantea dela Euskaren inguruan kezkatuta gauden guztiak, hasteko, baina ez bakarrik, gogo eta bultzatzea. Edo zein ataletan, berdin zait eskola izan, edo berdin zait gizarteko beste atal batean izan, ez da. Eta hortik abiatuta, nork bere ondorio propioak atera, eta gero aldamenekoak atera dituen ondorioekin erkatu, alderatu. Eta hortik abiatuko da planteamentu berri baterako ardatza. Eskolak zer? Eskola komunitate bezala baditu hainbat eragile mota, eta badakit denbora mugatua dela, irakasleen aldetik, altzama dela, eta hainbat eginkizun, hainbat ardura, hainbat kontu, hori denon arazoa da, ez da irakasleena bakarrik, ez da. Baina, hausnarketa bultzatu beharko litzateke foro horietan ere, eta gero lehen esan bezala, baina eskolak badu eragin handi bat, itzal handiko eragilea da hainbat jenderengat, besteak beste gurasoak, ezta? Eta gurasoak eta umeak.
Orduan, hor, hausnarketarako eremuak egon badaude, eskolan inguruan. Gero, kontuan hartzen badugu, eskolak ere, sare zabalago bateko elementuetako bat dela, hausnarketarako planteamentuek, maigaineratu ditzake beste eragile batzuen aurrean ere, herri administrazioa dela, herri euskalgintza dela edo herrigintza dela, modu zabalean gainera. Seguru eskolak baditula hainbat harreman, herrigintzako elementu diferibidez, etorkinak direla, eta harrera guneak, eta ez dakiz zer, eta hizkuntza tartean ez dago planteatzerik. Lehen, Jonek esan du kulturgintza askotan hizkuntzan zentratzen dela. Eta alderantziz ere, zergatik beste sektoretan hizkuntzaren planteamentua ez egitea, aipatu izan dut enpresen erantzukizuna, berdin beste kolektiboen erantzukizuna, orduan, gogo eta bultzatzeko aukerak badaude eskolatik egituta ere. Nik uste oso galdera pertinentea eta interesantea dela, eta ez dakit ez dan galdera horretan ere erantzuna ikusten galdetzailearena, igual ez da, baina esan bezala, ikuspegi zatituegiak ditugu korpus, estatus hezkuntza bateratu bat egiteko. Nik uste dut badagoela margena. Hain zuzen ere, utzi zailako hizkuntzari begiratzeko paradigma ekologikoak badakarrela zenbait diskursoren batera ezintasuna lehuntzeko gaitasuna badakarrela. Uste dut hizkuntzen dinamiken eta hizkuntzen gaia ulertzeko paradigma ekologikoa dela, momentu honetan, oinarria estatus hezkuntza hori egiteko hezkuntzan. Iruditzen zait, askorentzat onargarria izan ditekela, eta hortik minimoetara iritsi gaitezkela. Igual baieztapen arriskatua da, baina hala sentitzen dute. Orain arteko diskurso nolabait, diskurso abertzale eta diskurso uzkurra neurri baten gainditzeko daudela. Eta bide hori oraindik egiteko daukala, iruditzen zait, kontseiluak eta mundu euskalgintza sozialaren munduak, ez. Baina uste dut horretalagoa zela, eta hizkuntza ulertzeko paradigma ekologiko hori, ez dela gauza power flower bat, daukala azkenen dakoana, oinarri etikoa daukana, eta aldi berean jakintza bat garatzen duena, uste dut egokia dela hezkuntzan lan egiteko. Eta gero, iruditzen zait, nukleo horren sorrera importantea dela. Gure estrategiak izan behar duela, etorkizunean hizkuntza garatzeko bideari eta erakundeen nukleo gogorari utziko dien belaunaldi bat produzitzea. Eta horren formazio soziolinguistiko eta soziopolitikoa ez dela egin behar eskola arautuan, baizik eta formazio ez formalean, ez da. Eta horretara deitua daudela euskalgintzaren beste erakundeak, ez. Eskerrik asko, Jon eta Iñaki, galdera gehiago daude, baina denbora agortu dugu. Orduan, dauden galderei foroen bidez erantzuten saiatuko gara. Mila esker, eta orain ondo irabazitako kafea.